Kaixo lagunok eta ongi etorri txorienera. Bai, jai eguna da, baina Patri eta bientzako hau zer da guretzako txoriena etortzea. Jai! Tximeleta begurekin etortzen dira. Zelako magia, gaurko egonian. Bai, hemen gauz, bi erreztekin, ez da? Gero gaur gainera infusio bat prestatu doz, gaurko errezteak potentie die. Bai? Bai. Zuk atzokoa baino gehiago? Bueno, baina atzo zukin zion konpensatzeko. Gaur daukotzuna... Esan, zein bizun. Kitxi lorrein bat ingo du. Bueno, ez, kitxi gazi gozoa ingo du. Ingo du kitxi lorreina eta aldamenian ingo du kitxi gozo bat. Nik uste du kitxi lorreina gehienok ezautzen duzuela. Hau, bueno, iparraldera, ero, Frantzian juten basaetero hortik ikusiko dituzuek gozotegietan egoten direla olako pasteltxo txikitxo batzuk, eta gaziak direna, hori da kitxi lorreina. Eta nola prestatuko dugun? Erreza, lehenengo orea ingo du. Hortako nahaztuko dugu irina eta gurina eta bi arrautza gorringo. Hori nahasi, pixkanaka ura gehitzen jungoa eta orea lortuko dugu. Hortik, bi ataletan banatuko dugu eta osgailura bialduko ditugu. Gozoa beteko du azukredun frutekin, kasu hontan anana, gero marakuia, udarea eta mursika, bi arrautza gorringo eta esnegaina. Eta azukre pixka, noske. Lorraina ingo duguna irugiarrea niri tipula botatze gustatzen zait, esnegaina, arrautzak eta gazta. Hau, labera sartuko dugu hasieran 5 minutu 230 gradutara, eta gero 180 gradutara beste 25, 30 gradu. Kanporatera eta jatera. Listo. 30 gradu edo minutu? Minutu, gradu esan aldot. Bai. Minutu, noski 25 minutu. Nik uste dut ulertu dala. Ulertu da, bai. Zeinek ez du minutu graduak antzekoa. Eta ez dakit konfundiru ingo zinen edo benetan zabizen, pastela gazia, hori ez da kontra esan bat. Ez, pastel gaziak izan aldi, Bai. Zizketetan gozeak izan behar. Pastel gaziak, badaude pila bat, hor daukazu kitx lorreina. Kitx lorreina. Eta gero daukazu... Bueno, zuek ikusten bozue edo irakurtzen bozue gaurko programan, agertuko da kitxe. Kitxe, hau da. Kitxea, hori da. ez? Baina, bueno, finak izateko kix. Bale. Ni begia da parrandan juten naizenean bukatzen dut pufetan. Normalean pufetara juten gara, baina ez. Pufetara. Mesa du Durangon tabernak, mutil. Betiko tabernak. Pufak. Pufak bai. Bai, karo, berandu pufa saltzen da. Pufa berandu. Bueno, gauzatxo bat. Errezeta hau egiteko bere zein beharko genituzkena da 2 ore. Bat izango zala. Orea egiteko da, orea euskorra izango zala. Irina, gurina, arrautza gorringo bat eta ur pixka bat. Gaziari gatz pixka botako nioke eta gozoari azukre pixkat. Ingo duena biak baten ingo ditut. Gatz pixka botako diot, azukrerik ez dio botako, eta azkenean gatza ondo geratuko da. Nik uste dut gozoarekin ere gero oreak izango du gozoa. Ez da behar, Orduan, hemen banandutan euskan, baina ingo dut. Batian jarri, sumendi bat. zeusen neutru egiteko, ez da? Bai, erdian, sumendi horren erdian, gurina, bigunduta dagoela, hau daukagu ja kamaratiko indala, denboratxo ateatza, pare bat ordu gutxinez, ikusten da biguna dagoela, eta bi arrautzak gorringo. Hau, lantzen hasiko gara, izaten baduzu horrelako gailuren bat, roboten bat, hobeto egiten da noski, baina bestela eskuekin, eskuak garbiak, eta hau, hasieran nolan zerbait, are antzekoa egingo zaigu, eta ero ura jungo gara gehitzen. Eta ikusiko dugu, pixkanaka nola ore bat, ore elastikoa lortzen dugun, eta hori bitan banatu, eta ingo duguna da gero, hori, hori oskailura. Eta astuna esan duzu, Patri, irugiarra dauka, bai, esnegaina be, bai. Baina ingo dana irugiarra lehengo galdarrestatu. Baitu. Uretan, sartuko diotolako berotu bat, 2 minutukoa. Plantxan edo ingo zinula. Bai, ingo du, gero, baina lehenengo hemen koipe pixka kenduko du. Galdarrestatu ingo dugu, eta gero tipula hemen erregosita daukagunean, ona botako dut. Eta orduan, koipe kantidad handi bat kenduko du. Alde hortatik arbixeo. Hori da trukua orduan. Bueno, trukua. Bueno, kix, hau da kitxe, kix esan duguna, baina gero, badauka beste izan, lorrein. Da, Lorrena eskualdekoa, ez? Frantziako errezte bada, eta han badago eskualde bat Lorrena, eta beraz da, bertako kitxea. Kitxe, Lorreneko kitxea. Eta zu, han egonda zauz, Frantzian egonda zauz? Eskualde horretan? Ez, baina hau egia da, hostele hitza eskolan errezeta hau da, esaten dana, ez da izu munduko tipiko hietako bat, eta orduan han egiten genuen, eskualde horretan egonda, hau erakutsi zean gozogile lagun bat neukan, Lionen zeukala gozotegia, eta berak pasatako errezeta da, eta berak egiten zuen irugiarrakin bakarrik, Niri kipula erregosiakin gustatzen zait, ero porru erregosiakin pila bat, baina, zaten kitx lorrein hori horrela da, eta gazta beraiek ez diote botatzen.
Ni gustatzen zaik gazta gotzatzea, gero porru eta ganban kixa oso Hola, osoa da. kish zigorrein. Zigorrein. Gu, Patri, berdina aiteko, bueno, ez? Hobeto aldatzea pixka. Gaina, naiz eta hori, Lorrena eskualdekoa izan, gaur egun oso edatuta daude Frantzia osoan, zenik gau, iparralden eta bebai aukitzen dituzte leku batzutan, beraz? Edo lekutan aurkitzen dago. Bai. Eta gozotegietan, baina bada gozotegietan, gaina, egoten da iskina batean, ikuste dituzu hor brioxak eta kruasanak eta olako, eta ero iskina batean olako borobila, ni gaina hor, birrikeria. Karratu ingo du, egia da behar dute horre moldea, horre zagartatakoak, desmoldatzen dien horietakoa, baina txikia nahi nuen, da neukanez, hauek labera sartzeko balio dute aluminiozko molde txiki horiek, eta horietan ondo atera zen da. Karratu izango da. Parkaramen amendik, bidazko, hori da. Horan, bi eukiko itxugu, gozua eta gasixandako. Hau normalian, kitxea beti iten da, edo tradizioz, itzen da aragizkua, eta izatien die hori gasixak, baina ikusi nauen saio bat, hau, komedistakoa, Mikel Iturregan komedistan saioan, zaukan saio bat, nun gonbidatzen zituen bineska, hemen daukat euren izena apuntauta, Sharon eta Benedita Bondage. Dia bi drag queen, eta eurakin zauien kish bat, baina veganoa. Tofuakin, algakin eta soja esniakin. Ze, irugerra eta esne gaina erabili biharrian, beste osagai batzuk bai erabili leike, beste berzino bat ikeko. Nik ikusita dauka bat, zaga makaiagoakin dahinak. Makaiagoakin bai? Azkenean zuk hartzen duzu, makaiagoa. Oinarriak dana daukate kix batek behar duena da, nahi duzuena barruan sartu, betegarren moduan, lehen esan du, porruak eta gambak. Irugerra eta kipula, frutak. Eta gero hori dana biltzeko, honen nire lagunak gile zuena makaiagoa, kipula eta piper berdea txiki egin, erregozi ondo, makaiagoa han 3-4 buelta eman, oinarrian, kitxan, oinarrian jartzen zuen, da ero botaten zion, nahi eta nahi ez hau, esne gaina eta arrautzak. Esne gaina eta arrautzak, eta gero gura dozuan. Nik joan zan urtean inauen Instagrameko olako bidixe baten, inauen errezta bat, kalabaza erretakin, eta... Zu kalabaza ez dut sinisten. Patri, ez dut sinisten. Ingotut. Kalabazakin eta perretxikuekin. Eta gero gazta urdinakin. Orduan, horrekin bebai oso ondataraten da. Bai, eta behar duena da hori, azkenean budin bat, legunean budina, flana egin gendun. Hori, behar duena da, oinarrian, hori, arrautza, eta esnea edo esne gaina. Normalien esne gaina erabiltzen da beti krematxo da. Beraz, hau, amamak eta amak esaten dauen moruan, begi biztan, ez? Jantzeman biozu testuria ina dauela. Ze urko purua joan bizera gutxinaka gehitzen. Botatzen, bai, hor nik jarri dizu, 50 gramo bakoitzerako, baina gero, zuek ikusiko zuen, hau askatzen, oin itxaskorra da, ikusten zuet. Baina eskuetan garbitzen jungo da, eta aurki, atarako dute mendik, eta ziko naiz lantzen kanpuan, eta, holako etxeko izaten moduzue robota hori jarri behar duzue, adaskak ez. Txerriaren bustana ematen duena, o latigoa. Txerriaren bustana. Ostela hitza eskolan. Bai, holan deitzen da. Bai, dituko da, grazin. Bai, eta itxura horrena, zerena da. Bai, horrena. Bi erabatara ditzen genio, latigoa, ero, txerri bustana. Hemen daukau zigor gure robota, txorieneko robota, eta behitu zelako ondo itxen dauen, Crossfita, gero jendea crossfitera eta apuntatzen da, Patri. Eizu, gisa. Zertako, ze behar dago hortara apuntatzeko, hemen bate baino gehiago esan, etorri goizian ekin. Berarra mostera, ero egurra txikitzera oine negurako, ero. Ez tala behar. Hori, crossfita, bai. Hori bai, euskal crossfita. Basque crossfit. Basque crossfit. Zer nahi duzan crossfit? Itzulita? Hau da, galderat. Ez daukot idei, pez. Fit da ariketa, ez? Bai, fit da ari negotia, bai, ni oso fit nago, ez? Nau oso, indartxu edo zauz, zure forman. Eta cross, ez dakit. Egia modan daudela, herri guztietan oin ireki dituzte lako gainadia, normalen olako pabelloi antzeko azpiak, ekusiko dituzu olako traktoran gurpilak, ekusiko dituzu sokak antzintzilik hormetatik. Oso amerikarra da, ez? Bai, oso amerikarra da, bai. Ez dakit, nik sekula ez dut, indot, baina nik gimnasio normal baten indot, ez dut olako pabelloietan. Bai, ze nik uste dut crossfit deitzeko lizentzia bat ordaindu behosula. Frankizi bada olako zerbait ero? Bai, uste dut baiet. Bestela ezin dutzazu crossfit deitu edo olako zeu, zen nire gimnasioen beste izen batek ezagutzen da, baina... Por artista Xabi Osa. Xabi Osa, dimuzu bat, horrek daukate Durangon, Anboto crossfit. Eta, bera, txapelketetan da ibiltzen da, eta,
Fuerte, astapotro bat. Egongo da. Astapotro bat. Bueno, Xabik hau benaztuko luke, hemen txorienen izan gendun. Xabik igual denbora erdi ningo zaban hau. Bueno. Biteli, pikatzea morukoik ez da, Izan dezagun, jaia lasai. Bueno, hau, horrela, lusatuko du pixkat, erdiak ero neurtzeko zein dan, eta... Honek atxedenik hartu bidau edo ja lantzeko morun dau? Oskaiura. Bai, gutxienez ordu bete oskaiuan behar dugu. Bai. Eta gero ataletan, ataletan moztuko dut. Eta hemendik ateratzen dira, guzi gora, tamainu horretarako neurtu dut eta lau ateratzen dira. Bai, gaur ditugun neurriekin. Eta honek behar du, gutxienez ordu bete, azkenean gurina dauka eta gorputza hartzeko, ero bestela egun batetik bestera. Oso ondo, orduan lau multzotan. Hau hemendik, eta gero, izango esan, molde borobil batean jarri behar bagenun, borobildu ingo genuke, baina luzean gaten behar dugunez, karratutxo antzerako batzuk edo. Olako zerbait ingo du, eta gero luzatu ingo du alde batera eta beste. Oso ondo. Ado itxurartzen. Ba, hemen erabiltza itxugun elikagai geixenak edo, aldan einean saiatzen gara, ez, ba, gure baserritatik eta erostia. Ezta? Baina askotan gaur egun nik uste dut, inflazioakin eta jendeak nahi xau dau gauza merketxu hauak erostia, azkenean hori ez notatzen da. Erosliok nahi xau daue gutxi hau gastatzea supermerkautan eta orduan horrek eragin asko dauk azkenean. Ni gogoratzen az, unibertsitatean zaukogun andereño bat, eta berak esaten zauen, zuk aukibiozu, zuk zure negozioa baldin badaukozu, aukibiozu bitxapela. Bat erostekua, da bestia saltzekua. Da zuk saltzekuan, nahi xadozu jendeak erostia zure produktua bere presioan, ez? Bere presioanian, eta ez dakit, presiatzeko, zuk sartu dituzun orduak, zure lana, zure produktuan, kostia. Baina gero zuk, normalian, kentzen dozu saltzeko txapela, jartzen dozu erosliana, eta eroste dituzu gero, ez dakit, merkatuko produkturik merkienak, ez? Orduan, hori ezin jala izan. Aukibizu kontutan, beti zelan dauen atzetik, eta... Eta azkenean, ni beti hori gauza hori askotan entzute gure nagusiei, merkea garestia atatzen da. Hori iztu zuentzun. Gauza askorekin normalean... Gauza askokin bai. Merkia garestia atatzen da. Horre, gaur egun esaten dutenean fruta eta barazkiak eta ze garestia dauden, da ez da gizer da. Hor bat zegoen frutaden da bat, ez da Bilbon zan deitzen zan, da etorkizuneko farmazia deitzen zan. Etorkizuneko farmazia? Bai, holako zerbait deitzen zan. Ze azkenian egia da, batzutan merke aldera botatzen du, eta ez da igu importa zer erosten dugun, zer sartzen dugun gorputzean, eta horrek gero gure osasunean ze eragin egiten duen, eta batzu, igual merezi da pixkan geixio gastatu ero, eta kalidadeko produktuak erostia. Ulertzen dut ere, nik ala ere gauza batzuetan, bota aldut esatea, baina nik badakit hau zertako behar dudan, eta honetan, 3 eurokoa beharrean, agian 2 eurokoarekin moldatzen, naiz. Erotu bezgara egin behar, ez? Baina, nik uste bakoitzei, gauza bakoitzei bere presioa, ero balio duena, ero jarri bat zegila. Oskaiura noa, honekin, untxen odar. Segitxuan, egon hemen kontu kontari. Orduan, Euskal Herri mailan indaue ikerketa bat, duina izenekua, nun 11 baratzek parte hartu dauen, eta emaitzak izen die, saltzen dauela, langileek 1953 ordu. Hau da, hitzarmenak jasotako, baina 110 geixau. Orduan, normalian, izaten da lan bat, ordu asko ematen dala, baratzetan eta gero oso gutxi ordaintzen dana hori merkatutan. Azkenean, produkzio kostia askotan salmentan presixua, baina askoz be... Hori, egia da, ikerketa hori irakurriten duzu, eta egia da, juteza horra aldizkari hortara eta oso krudela direla, zenbaki hori esaten zu, baina, zera, ez da, ni nola ditu, baina zerra gara, hemen lanean dirua galtzeko. Jente asko hortan da, eta ez bakarrik, hori, ni guzti dut hori azkenengo urteotan asko entzuten den gauza, eta ari izaten, eta horrek atzetik dakarren eragina, ze beraiek garesti
garestitu inbar dute, zetana garestitu da, baina nik dauzkat hainbat lagun sukaldari direnak eta bere esaten dute. Guk oin bat batean ezin dugu gure menua igo ez dakitzen batera. Badaukazu, dastaketa menua, 80 eurotara ematen ari zaena, baina oin dena igodan presioan. Eta ja, 80 euro, igual pixan motz geratzen da. Baina zu bat batean ezin duzu hartu eta aste batetik bestea 80 eurotara igo. Bai, joan bida gutxineka. Ni akordatzen az, niri eguneko menua adibidez guztai itzen jat. Nire zen narrakin da, juetia da jatia, ez? Bai. Eta ni akordatzen az, joen ginean da, hasigitzen nian ohitura honekin 2015an, sauzen eguneko menuak 11-12 eurotarata. Eta hondiga, nire etxe azpixan, baina esaten dutzut, Romon, Algortan, eta horako, ez dakit, horako lekutan, igual egoten da, auzoko jatetxiek ematen dauela 10-11 eurotan eguneko menua. Baina gaur egon, adibidez, Bilbo zentruan, ez dauko zu esebez, 18 eurotik bera. Beraz, dana igoten da, azkenean... Dana igo da, exageratua. Dana igo da soldatak izan ezik. Beraz, dana igoten da, baina... Baina egia da, erosketak iten, ohitura daukagunok, astero, erosketak iten joateko berdin zain nora, dendetara, plazara, dena igo da. Eta askotan bebai guk, igual keja huitzen gara, ez da, zelako garez, hau pila bat igo da edo, zelako garezti dauenan. Baina eske zuretako igo baldin bada, danontzako igo da. Hornitzaileantzako, ekoizlientzako, eskenean, ura igo da, elektrizidade igo da, danondako igo da dana, eta, ezagit, presio justuan ordain jubiko dira gauzak. Bai, eta hemen, egia da hor, olakotan, konsumo taldeak eta sortzen ari dira herri guztietan, eta hor ondo dago, azkenean da, ekoizleari berari erosten diogu, eta hor ez dago, hor diru askotan nun juten dago, nun garestitzen da, erdibide hortan, esatezu. Horre, dan igotzen ari da, baina gero nekazari ikusten ari zara, protestan ari direla, ez dutelako dirurik irazten. Nola ez, dena igo data. Ez, baina hor tartean norbaitek dirua irabazten du, eta nekazaria, Bai. Baina ez hauz, hortek emozionauta edo tipula izan da. Ez kontu haueken emozio. Enfokau zigorri hori arpeixa, hartan dau. Horea. Hor basaukat zonin ja. Baneukan inda, hau geroko lusatzeko. Ingo duguna da oin. Lehenengo, zatika, zerke eramango di denbora gehian, lehenengunean denbora galtzean esaten genduna. Inbar dituguna gauzak, hau ostutzen dan bitartean, kipula erregosten jarriko du. Kipula izango da, denbora gehien emango diguna, orduan jarriko du kipula hemen pixka fin moztuta, eta porruarekin oso goxua edatzen da baita, Eta gero ja jongo naiz, irugiarra zatitzen, eta ingo dut hori esandakoak aldarrestatu. Pare bat minutu izango ditut, gero iragazi eta ona pasatuko dut. Eta horrekin lortuko dana da, irugiarra dauzkan koipeak kentzea. Espadu zuenaik aldarrestatu nik etxean egiten duana, batzutan egiten duana da, hemen uretan sartu beharrean, sartaian bertan salteatu, atera hortik eta koipea geratzen den hemen, kendu iten diot zatia hundiena eta ero kipula bertan egin alda. Baitu. Hori... Zaporiakin. Eta zaporiakin, hori da. Baitu, ointxe esaten duzula hori porruena, niri pastel gazi bat asko gustetan gatena, izena apurat arraura da, zeda espalamnopkita edo lako zeda, pastel greziar bat, eta itzen da porruakin, itzen da ziazerbakin, eta feta gaztakin. Eta oso gozua geraketan bai. Pastel gazia pila bat. Bai, lehen ez dut txantxeta, baina ze pastela, beti baten da, pastela izan bidea gozua, baina bada dauz gazia askota. Patri, nola dago marrukoseko errazeta? Pastela de... Pastela moruna da. Moruna, ero oiaskuak indaitu. Eta kanelak indoia da. Baina horre badauka gazi gozo puntu bat, ze horrei botatzotzi gainetiko lan azukre hautsa eta kanela, eta horrek badauka... Pillo bat. Bai. Erki, irugiarra. Hau xerrata moztuko du. Ondo. Eta ikusteko, gero koska iten digunean. Eta hemen 200 gramo daude, asko ematen du, baina bakizu irugiarrakin zer gertatzen da nomadian, behin sartagian ero pasatzen dugunean, murriztu iten da, eta geratzen zaigu, hoxe. Beraz, jarri. Jarri beldurkan, jarri. Lasai, ez da problema iketa, jango duta. Hau, xerrata moztu, pixanaka gure tipula ja dantzan. Hemen dauzkat presixo batzuk, ez dakit, benetasuak izango dien zen ere asko harritzen dozta, baina adiz hemen jarten dau, kalabazan kostua, ekoiztia, kalabaza ekoiztia, edo zure jardinan hastia, kostatzen dau 2,33 euro, kilogramo bakoitzak.
Eta gero, hori kuriosidadea da, saltzen dela 2 eurotik 4 eurotara. Osa, askotan bak, ekoiztiak geixo kostaten da. Garestio beroz izan du nik alabaza. Bietik Bai. laura, kilua, hortik. Eske hau, duina ikerketia 2021 da. Nik uste dut, ez dagoela auki kontuan hilabete honetako inflazioa, Ze ointxe bai. Ordaintzen da. Eta hor, zenariokin, eta horre, hainbat barazkikin daukagu, eta denetan, nekaizea erokoizleak galtzen ateratzen. Bai, azkenean oso margin gutxi ataratzen daue, eta bai, ikarketa honetan eta eman da, ez? Eurak, aldiz, baratzetan eta itzen dauenak lan, gaixorik eta jartzen diesenean, ez daukiela inobez, lan itxeko. Bai, beraie diela. Bai, orduan, hori asko kostatzen dela. Beraz, apreziatu inbiditzugu gure ekoizleak eta baserriko produktuak erosi, aldan enean, da gure portxikuak, gusten badozku, ez da? Patri, eta beti esaten duguna, diruan azkenean dela oso erlatiboa, gauza batzutan erki gastatzen dugula dirua. Lehen kameratik kanpo gabizen berbaitzen gabizela, ez dakit, behitxu zenbat ordain duten hau kalabaza edo pinaziak, baina gero, eroste ditxugula, ez dakit, 1 euroko zapatillak, eta eroste ditxugula, hori, ez dakit zenbat euroko porrak, eta, bueno, ezken lehentasunak di. Bai, hori, legunean egon itzen lagun batekin aitakin itzeiten, lehen jatetxe bat izan zutena, eta egin zan hauek lan asko indakoa dira, eta ja, gurasoa jubilatuta, atzetik seme alaben aldetik ez dute jarraipenik izan, eta, bereiek, pixkat, ulertzen dute, baina ez dira, gure filosofia gu gaztetan egin duen lan nahi, baina dirue irabazi, eta baina ulertzen duela, bere semeak nahiago duela, 8 ordu lantegi batean lanein, bere soldate irabazi, eta ero familiakin egon, ero lasai, ez? Oine, esaten, ni nire semea hasiko bazan, jatetxe hor dago. Nahi badu ireki aldo. Baina, zuk oin, umea dauka, pikotea dauka. Zuk umeari pikoteari esan, azte bururo, lanera jomarro zola. Ez que asko aldatu dira gauzak da, zenbat bela, zenbat pertsona dauzen gure belaunalditan da holan, hori, euren gurasuak izan diela, ez dakit, auki dauela arategiren bat, edo, arraina saltzen den denda bat, edo jatetxiak, eta zenbat geratu die, geldi, ze azkenean, belaunaldi berrixek ez daun haue, ez da... Eta hor pena, ematen nik arategiak aipatu dituzula. Zenbat arategi ero negozio, guk gure hauzoan, itxi da oindala gutxi burdindegi bat, ez da zenbat urte zehamazkina, lana bazeola, mugimendu ezeola, semea bazeuzkatela, baina itxi egin da, ez diote jarraipenik eman. Eta zenbat arategi izten ari dira, eguneroko bezeroak dituztenak, bakizu, klientela fijoa da ona, lana badaukatenak. Baina, karo, larun batetan lanin, barda, arategia. Ja, hori pasagako ez que nire kuadriako, ez dakit ikusten egongo da, Oiane, hello. Nire lagun Oiane, beraitxak jubila hoin da, eta beraitxak zaukan arategi bat, eta gainera, irabazten zitxun, odolostien eta konkursuak. Txapelketetan da. Bai, txapelketetan ibiltzen da, zebera behazaingoa da. Arrasten bizea, baina behazaingoa da, orduan, oso arategi ona da, arrasaten oso esaguna. Eta berak utzi dau, da hori, hor geratu da arategisa. Bueno, hemendik animoat eta jendiari, jun aratigitara, jun arrandigitara, jun gure dendetara, gure betiko dendak, ze azkenean kaleak biziri nahi ditu, giroa nahi dugu kalea, baina kaleak giro egoteko, dendak irekita egotea nahita nahi esko da, ze denda pila bat, zenbat kale hirietan da gertatzen, herrietan gertatzen ari dira, baina dendak izten ari dira, denda horiek ez dire irekitzen, eta gero kale hori hilda geratzen dala. Orduan, hemendik, animatu, jendia, negozioa zabaltzera gu, behintzat zigoretan ni, han egon gara pasiatzen eta zuen gauzak erosten. Esatik ez. Bueno, galdarreztatuta, irugiarra, honekin lortu duguna da, koipea, pixkat kendu diogu, oin, iragazinko dugu, eta kipula utziko dugu erregosten hemen. Eta bertara, gehituko diogu gero, ja behin, esan dezagun, garbiao, batzuk esango lukete. Puta horra da, ostata. Eta hori inalda baita, guk egin duen pausu hau, inalduzue beste katxarro bat zikindu beharrean, ona gota, ero batzuk egiten ingo luketena, mikroin labean pixat, nolako minutu bare bateko berotu bat, koipe pila bat kentzen da hor. Eta jendeak itzen dago lan, sukaldeko papera jarri, gero irugierra beste sukaldeko papera eta mikroin laban. Zegolan, paperak... Ez motiv. Ez que hor gero xurgatzen dau paperak, koipila eta olixua, eta gero holan jaten dago, Batzuk...
Ez, batzuk ibiltzen dira produktu merkien bila, eta beste batzuk produktu osasuen bila, ez? Osasuntxuen bila. Horrek izen badauka, ez? Izen badauka, bueno, horrek hori osasuntxu jaten dutena, obsesioa hola daukatenak, ez? Bai, hori obsesio bihurtzen bada, osasuntxu jatia ona da. Baina azkenean, obsesioa bihurtzen bada, ez azkenean, elikagai osasuntxuak bilatzea eta prozesatu barik, eta obsesio bilatzen bada, ortorexia deitzen da. Ortorexia da. Orduan esan nahi dau, etzarela oso malgua, ez? Etxetik kanpo jan behar badozu, horrek estres asko sortzen dotzula, ze jaten badozu zehose prozesatua dana, edo zehose potoltzen dotzuna, potoldu ero kalte osasunia. Bai, edo osasun, bai, barkatu. Baina bai, eta askoko oso txarto pasatzen daue horrekin, beraz, hori be... Obsesionatzea nik uste dut ez da lagunez. Ez que hori ez da ona, azkenean osasuna da dana, osasuna ez da bakarrik jaten dozuna da, osasun mentala, zure harremanetan bebai modu osasuntxu baten eraman, orduan, obsesibotasun horrek, esan edo, zure osasun mentala igual ez dagoela bere puntu onenian, beraz hori bebe zaindu inbidala. Ortorexia aipatu duzun hortan, kirola beti hemen esaten dugula, kirola ona dela, hor badago, bigorexia, hori da, obsesioa beti kirola inbeharra, eta holan da, ez dut egin gaur enaiz un korrik eitera, o enaiz un igeritera, enaiz un bizikletan egin eta ja, burua eta txarto sentitu zurekin da. Ez, dena bezala... Hori da dana, ondo sentitzeko, kirola itzen dozu, ondo sentitzeko, ez badozu itzen txarto sentitzeko, da janare osasuntxua berdina. Zu janbiozu, zu ondo sentitzeko, energia izeteko, eta zure gorputzak eskertuko dotzulako. Baina, egunen baten, pastel bat jaten bozu, azukri daukanak, mutil ez da eze pasatzen, eta... Neurria, Patri, izaten dugune hemen, neurria da kontua. Bueno, a ber, neurriko hain du, nik utxigura, bera? Bai, Orduan, oin, guri molde hauek ondo goten dira normalean. Bestela hemen, duda izaten baduzue, gurina... Edo lixo apurtxo bat, edo ez? Gurina eta irina. Klasiko gurina eta irina izaten da. Eta horrela, irikitzen dugu oin, eta hoi zapaldu inbar dugu ondo. Zapaldu ondo, kipula erregozten doa. Eta gero, esan dakoa, hauek, ez dugu kozinatuko lehenengo labean. Gero, kontutan izan honek, azkenean ingo dituela, ia ordu erdi pasata ingo du labian. Orduan, egingo da. Nahi izan ezkero, badago lehenengo 10 minutu kozinatzia, esaten dena zurian, zulatu bestu egingo, zestaltzatuko. Baina egingo duna, bi hauek montatuko ditugu, kipula erregozten doa, eta hau horra, eta dano montatzea. Bueno, gure kirpula dagoeneko karamelatuta, eta oin da momentua, garaia, irugiarra bertara botatzeko. Eta hauxe, pare bat minutu utziko dut hemen, dana erregozten, eta hau jungo da gero molde barrura. Moldea dagoeneko hemen bia dauzkat orearekin, labea 225, olako 220 gradu inguruan. Altu, bai. 5 minutuko golpe bat emango diu, eta gero ja, suave dutziko egiten. Eta hemen, inditu dana, hauek azukretako frutak eta moztu inditut danak. Hemen daukagu, udarea, omakatza guretzako, marakuia, eta nahi duen zuen fruta jarri, ez erotu, Marakuia hau da, hori ziren, honek, murtxikak. Eta gero, anana opina. Hau, nahaziko ditugu hemen, eta hauekin goituguna da, ja. Azkenean, gominola naturala bi, ez? Bai. Azukrea pixkat almibar batetik pasatzen die, eta ero deshidratatu egiten dien lortu. Baina hauek mendira juteko. Hore, nire amamai pia guztetanako. Bai, oine gu gure txiane, konpotari eta batzuk, betiko, piku pasak eta aran pasak, eta... Baina gaur egun egia da, juten basa eta badaude denda batzuetan, granelean edo dauzkazula. Bai, manguanak eta... Bai, fruta guztia dauzkazu hor. Bueno, hori hor. Bai. Eta honi, botako dizkigu, arrautzak aurrena irabaiatuko ditut, azukre pixkat eta esne gaina. Oso ondo. Gainetik. Eta besteari, arrautzak, esne gaina, eta gero gazta gainetik. Baina gero gainetik. Oso ondo. Bitartian joengo nazitzen test bat. Bagit nik zuk ortorexia ez daukazula, baina... Ez, hainbeste dako ez, baina... Zenik ikusi hotzut hemen, txokolatia jaten, ez dakiz... Baina txokolate ona.
Bai, baina hemen itxen dugun gauza danak proba ditzuzu, eta batzuk ez diolan estriktamente osasuntxuak, baina probatza ditzuzu eta gustatzen gatzunik. Bakizuk ez daukazula, baina hemen dau test bat, zuek ez dakit etxean gure bozu egin edo ez dakit. Bueno, lehenengo galdera. Bota. Egunean 3 ordu baino gehiago pasatzen ditzuzu dietetan pentsatzen? Ez. Eske, egunean 3 ordu asko da, ez? 3 ordu, horta, ni 3 ordu pasatzen ditu jaten pentsatzen. Ze jan behar dudan, ero ze mokadu ahora eraman dudan pentsatzen. Beraz, lehenengo galdera, ez. Ez. Gero, zure buruaekin zorrotza zara? Bueno, bai, pixkat beharko izan. Bai, baina ez janarixakin. Baina janarekin saiatzen naiz, gehien bat danetik jaten du, baina bai saiatzen naiz garbi prestatzen. Bai. Zorrotza zara horretarako. Baina, bueno, batxean sajako batzuk egiten baitut, nik ez ditu jaten. Ume ematen dien, da nik igual egiten dut hor xerra bat, ero paparrero arraia plantxan, ero olako, umei noizian behin olako frigitutako gauza gustatzen zaizkie, eta nien naiz oso frigitu zalea. Orduan, olakoetan, eta asko da lehen, kirolerako zaintzen nintzen horti daukanan txipa. Orduan frigitu zaleak eta olangoak, olakoak ez ditu jaten. Nik lehen zorrotza nintzen igual gaztetan edo, baina ez dakit. Ontxe ja, berdin jadana. Obetu ingara 2.0. Ez dakit, ni lehen hori zorrotza nintzen da, ikusten hauen, hau ez janbier edo, ez dakit, komeni jat, hain lodi gaur ez jatiaz, ez dakit. Hain lodi ez afaltzia, ze bazkaltzeko bebai hau inot, baina gaur ez dakit. Ikasten goia. Intuitiboki egiten dut eta... Patri, neurria. Gustatzen jatu osasuntxu jatia, baina egun baten olako, ez dakit, olako gauza astunen bajaten modu, berdin jaten. Beraz, hau, 50-50. Hori da. Hau bai ez. 3. galdera. Zure dieta zehatz-mehatz ez jarraitziak normala dana baino gehiago estresatzen dotzu? Ez. Oso ondo, ez. Hor? Ezkenien salbuespenak bebai badauz, eta igual zuk astien zier oso osasuntxu jaten dozu, baina asteburu bat baldin basoiaz, emaztiakin edo lagunekin, ez dakit, asteburu pasa, Nik lagun bat daukatoin, betu, zeliako ez da, baina bai daukaula glutena jaten intolerantzian zeko, baina dietista batekin dabil da, normalean, astean zehar egunerokotasunan kendu indu glutena, baina noiz jundar bada lagunekin ero afari batera ero esaten dio, jan lasai. Jan lasai. Aurrengo nean pixkat igual tripa pixkat nahaztute, baina burua ere garrantzitsua da, nik uste dut, eta horre... Eta askotan nik olakotan uste dut bai txartu itxen duguna lagunek, zazkenian batzuk bai brometan egiten dozu, baina zirikatu itxe itxuzu, ez? Igual, bat joeten da faltzera, eta igual, entzalada bat eskatzen da, bukadio bat biharrian, eta zirikatu itxotzazu, eta hau, entzaladakin, ez dakiz bat. Eta ez entzutiarren jende asko, bai, esaten dau, baitu, eskatukot bukadioan, naiz eta ez gura, orduan, ez zirikatu zuen laguna, da eskatzeko gure dagoena. Bueno, gozoa listo daukau, Patri, segundu bat, eta gazia daukan ezberdintasuna da, gatza botako digo da, piper beltza, intxaur muskatua nahi izan eskero pixkat. Beitu, ona. Eta zer gehiago, hau, labera jungo da oin, eta gaztakero gainetik, Baina ikusi duzue, orea berdina. Venga, 3. galdera, hau sartu baino leheno galdera besta dauna. Zure autoestima zure dietan araberakoa da? Ez, mesedez. Edo zure pixuan araberakoa? Ez. Ni, beitu, jatekoarekin baino, ustot, buruari gogor gehiago egiten diot, kirola ikenera ez banaiz joan. Osa, gehiago daukat bigorexiko aldetik, baina gehiago, eta ez osasuna holanero, eta gehiago buruantzako. Osa, kirola iken duanean botatzen Alesek zehose jarri dutzu hor. Aleskeriak. Bueno, kontua da. Gazta gainetik botako digula, labea esan dakoa, 225 gradu, 5 minutu. 5 minutu pasata ero, 180 jetxiko dugu, eta hor jungo dira beste 25 minutu. Eta ikusiko du nola dagoen. Barrukoa ekutu eta holan gogorxoa badao, listo. Eta ero, jatera. Niko txukun azkenean, Duda izan dut itxatziko zen, baina egia esan oso askarre, eta oso errez. Askatu dugu. Dietaren bat egon bazan, nik ingo nagoen kish dieta. Eta zein izango zen? Kixan dieta. Kixa jateko, kixa gozatzeko, kixa saltzeko. Horburuena barik, ez? Kitxana. Kitxarena. Bueno, hemen daukazu, ikusi, Ze geruzak, hemen, irugiarra, kipula, gazta gainetik.
zer zarete gozo ero gazizaleak, txoriene abildua ite.eus. Hor batek esate du, dana. Ez que ez da zetan aukeratu bide, ez da? Zein emango diezu, Patre? Nik gazixai. Ni gazixa monia, gero, gazia gero kutziko. Bueno, gozoarekin. Txin-txin. Ba, hemen dauzkazue gure kitz gazi gozoak. Eta ontsa ez gara Frantziatik mugitxu bihar, ze hango beste erresta bat ekartzen dutzu dugu. Amarrekua. Hau da, postria ona. Bueno, Frantzian jarraitzen dugu. Viva la France. Bueno, gora Euskadi. Eta bueno, indou Quiche Lorraine, zigorren erara. Eta ontsen gau Croque Monsieur, Patriziaren erara. Orduan, Croque Monsieur, zer da hori? Zer da hori, sandwich misto bada. Sandwich mistoa esan? Sandwich mistoa bexamelakin. Osa, eske hainbeste holan ez dakit izen dotore, baina eskenean... Bai. Vale. Xauen xauk. Orduan, zelan ingo Croque Monsieur sandwich mistua. Nola? Lehenengo urtuko gurina, irina tostatzeko da esnia gehitzuko, pixka bat nahaztuko, ze bexamela bihar dugu. Orduan, gero, ogixarra bat, bexamelaz igurtzi, urdai espikua, gazta, ogixa, hemen jarriko, laban erretilu baten, bexamel geixau gainetik, gazta geixau gainetik, eta labara. Eta hola, eske atzo inauen honek hotdoga, gaur hori sandwicha, eske dauko eta azken aldixan, ez dakit, gozi. Azaroa fuerte hasi du, azkenian, bueno, baina agotzak eta batoz, eta gizakia behar du, olako beruzatxo bat, agotza gandi, besteko. Bale, balanean hasiko da, Patrik, eman egurra. Ba, errez itzen dut, lehenengo bexamel bat ingo. Bexamel suabia. Bueno, hemen, badakizu hemen hainbat eta hainbat errezetakin eta hainbat historiokin badaude, ez? Kontatzen die nola asmatu zan, eta Croque Monsieur honen... Croque Monsieuren izena? Bueno, izena ez, nundi sortu zan, nola sortu zan errezeta hau. Bueno, ez dakit, ze lehen gure zuzendari Albertok esan doztan eri, historia hori, berak, ez zauela sinisten, ze berak pentsatzen zara esala Croque, da sandwich hau kurruskari geratzen zalan, eta Croque horregati deitu zatzela. Baina, hemen beste teoria bat dago, ez da? Zein da? Ez nik esai, Croquena zean, teorixa da, basauzera, igeltzero batzuk Parixen hori bai, baina izena segatik Croquena, ez dakit? Izena, ez dakit. Croque, ez dakit. Nola izan zan, esate dute hori, ahaztu sandwicha zeukatela, hori, ogia urdai espikoarekin eta gaztarekin, eta ahaztu zitzaiela hor, berogaio, kalefazioaren gainean, eta bueltatu ziren, eta sandwicha zegoela hori, gazta dana urtuta, eta urdai espikoa erdi egosita, eta... Ez dakit. Nik gauza badaki bakarri, Patri. Esan. Urte betetze festak egiten dienean, nik hemen egiten duanean, beti jartzen dira umentzako ez da gizu, litxarkeri ezberdinak, sandwichak baita, kakauakin beteak eta ez da gizet, baita mistoa, sandwich mistoa gurea, ez? Gazta eta urdai espikoarekin, gordine jartzen baduzu, inok ez da jaten. Ez? Plantxan egin da jartzen baduzu, lehen gotaben gurasoak, umeek batzuk helduko diote, baina gurasoak egiten dute arranplatu. Hartuta gurasoei gustatzen zaie hori, eta niri egia esan ni tartean sartzen naiz, sandwich, horretako sandwich bat. Behin egin dugula, urdai espiko egosiarekin, da gaztarekin bete, emaia zuek gurin pixka bat alde bietan, eta sartagitik pasazazuen. Beste gauza bat. Aldatzen da, de gordina... Ni gordini bebai jango nagoen. Bai. Ni gustatzen jat, hau, arrautzakin. Bueno, ja. Hori Madame Monsieur da, hori Frantzian da Madame, Croque Madame, eta Croque Monsieur. Ze berez esaten zan, emakumiena, zala, arrautzakin, ze, bueno, aintzina eta eramaten zituzten olako koiar batzuk, nun arrautza moruko perla hundi batzuk eramaten zituzten, eta horregatxik, arrautzen bersinua da, neskena, eta mutilen bersinua da, holan, bakarrik, mixtua normala. Ez dakit egixe izango dan, baina, bueno, gaur egun, mundu osua jan leike, nahi da buena, neska edo mutila izan. Baina arrautzakin da pixatu lan, ez? Eta izu gorringoa jausten danean, eta hola pixat, daiola, ez? Baina gozua, egia esan arrautza leku guztietan gozo geratzen da. Eta sandwicha aukeran,
pasatzen baduzu sartagitik, asko sobeto eratzen da. Bai, ezta. Labera sartuko dugu. Baina, bueno, Guk labian sartu dugu. Ni bexamelakin sekula dastatu gabe daukat, egia esan. Gaur aurrenengo aldia izango da, eta... Aber, gutxaten gatzun. Desiatzen. Aber, loditzen dan, eta bitartian botzakotzau gatza, Bai. eta pipereta apurtxo bat. Bai. Bueno, horrelako, hau, eta zenbat gauza asmatuko ziren horrela, ez? Deskuidoz, ero astuta, ero... Hor, hainbat, ogia ero edariak eta fermentatu dien da. Lego gunean zukitzen jun blondia, baina brownia bebai, esaten da, hori, ez dakit, akats batetik asmatu zala, ze zukaldari xai ahaztuin jakon legamia, eta horregatxik eratu zen, hain... Lodixaua, holan... Hori da, trinkua, bai. Eta horregatxik dela, ez dakit. Beitu hau loditzen dabil, eta hori ingo duguna da, beitu zelako ogisa, emango zutu zaintzeko, ze hau, algortako, nire, okindari, panadexan erosiot, eta itxen dagoen moldeko ogisa, asteburutan bakarrik, eta oso ona. Orduan, hemen ingo, urdai espikue bai, nire, algortako aragiteikikoa da, Osondo. Dana hemen etxekua. Beraz, urdai espiko bat, gero, hau aukeran edan gazta botatzen da. Baina, bueno, aldo ze bota gurosuen gazta. Orduan, olako bi xafla, eta gero, ingo duguna da. Koiara batekin. Bexamela jarri. Hau, bexamelana... Ez da utxartu, ez da? Txarrena da, egongo dira hor bestaldean, kuadriako gurasoen bat ikusten, eta hau eskatuko didatela urren urte betetze festarako, eta... Ja, lehen lanak hartzen dituen, moin gehiago izango dira. Bueno, bigarren